Garai baten, Euskantza lehiaketa izan genuen irizpide nagusi izan zanakoa. Gero bai artisauak parte hartu izan zuten, herri kirolak, eta oindala 4 urtetik hona, esan bezala, pintxo lehiaketa. El pintxo ganador, pintxo ikonena, berri eta berri izan degula. Pintxo originalena, el pintxo más original, Saskira berda. Bi lagunentzako afariak abia jatetxean, Julian Arin letamendiantzako izango dugu. Bere telefona badokagu eta berakin jarriko gea kontaktu. Mila esker guztiei. Akusikoa, galdu. Orantxe plazerria egin, plaza perder. Laugarren plaza, orain bigarren egurre ardenitzeko. Zazpi plaza. Berdo zituzten berrintzeko. Rodalaruek. Botado Xaberrek, aldea mantentzen da, segundo atzera horretik aizkalari da. Beharren dizte probolari, lan hori parekatzeko. Horrek izan nahi du, poliki bere. Zego dira datorre da, Xabier Galdua. Lau, gauko lanak amaizteko. Errenta polita hartu du. Errenta hori poliki gora dator. Beraz, Herria, denbora, nolaten Orantxe, bukatu dute. Gustatuak, irabazlea, Xauz Galdua hor duzue, gustatuak. Gutunen artean,